Kaixo, Andoni Berasategui naiz, Tolosaldea Lanbide Heziketako sare administraria, eta segidan Nextcloud ikastaroa aurkeztuko dizuet. Ikastaro hau teknikako elkarne taldetik bultzatu dugu, eta zuei zuzenduta dago, sare administrarioi. Zer burukin? Iruditzen zaigu Nextcloud produktu interesgarria dela gure ikastetxeetan jartzeko, eta, zuek ezagutzeko nolakoa da, nola funtzionatzen duen, nola instalatzen den, ze itxura duen eta bar. Vale? Eta agian noizbait zuen zentroetan produzioan jarri nahiko bazendu ere, hemen izango duzue gida bat edo laguntza bat helburu hori lortzeko. Ze topatuko duzue ikastaro honen barrun? Noski eduki batzuk teorikoak edo irakurtzeko izango die, azalpenak eta bar, baina bere alde praktikoa ere badu, importantea, makina birtualekin arituko gea, eta instalazioak egingo dira, eta bar. Galdetegiren bate bai egongo da, eta zereginetan, eskatuko zaizue ere, lortutakoaren pantailazo bat bidaltzea evidentzi bezala. Eta foroak ere bai topatuko dituzu, zertako? Elkarren handik, elkarrekin ikasteko. Bertan planteatu ditzakegu gure komentariok, gure galderak, zalantzak, eta animatzen dugu jende guztie bertan erantzuteko eta denon artean gauzak argitzen joateko. Eta besterik gabe, animo eta parte hartu eta egongo gea. Gero arte.